maiatzaren 4ean, bihar, Barainengo auditorioan, 1937 izenburua duen musikalaz disfrutatzeko aukera izango dugu, Jaso ikastolaren eskutik. Gernikako bombardaketari buruzkoa obra da, eta hemen ditugu beraiek ongi kontatzeko aukera dute oraintxe bertan, eta beraz paso emango diegu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, ez da? Ongi. Ongi, urduri edo... Bueno, pixkat. Baina... Oso prestatuta duzu, ez? Orduan... Bai. Eta gainera ez da zuen lehendabiziko musikala? Ez, nire laugarrena da. Nirea lehenengoa. Eta nirea 5. uste. Eta biharkoan zer ikusi edo entzungo dugu? Beno, bada emanaldi bat ordu eta 40 minutukoa, gutxi gora bera, eta ikusiko ditugu hainbat akrobazia, dantza, abesti, eta aktoreen lan bat, beraz, bada halako multidisciplinar edo ez dakit nola ditu emanaldi bat, ez da? Eta, adin askotako partaideekin, ez? Bai, 12 urtetik 16 urtetara. Bai, DBH batetik, DBH lau arte. Eta zuek gainera hori kurtso ezberdinetakoak zarete? Bai, ni DBH laukoa. Eta ni DBH bateko. Eta zer moduz esperientzia guztiok batera? Ongi, igual hasieran kostatzen da pixka bat, baina gero bukaeran harreman handiak egiten duzu beste jendearekin. Guztiok elkartzen garenean, oso ongi dago. Hori, esan dugu hau ez dela zuen lehendabiziko musikala. Oraingoa 1937. Bai, eta Gernikari buruzkoa. Bai, Gernikan izandako bombardeaketaren tropatzen zen 80. urtemuga da. Guretzat garrantzitsua den, gure herriarentzat garrantzitsua den episodio bat izan denez, pentsatu genuen gure apaltasunetik halako menaldi txiki bat egitea alde batetik eta beste alde batetik uste dugu gure gazteek ez dutela oso ongi ezagutzen, ez gertatutakoa, eta pentsatzen dugu ere herri horrek ez duela ez justiziarik, ez duintasunik jaso, eta hori lortu arte gure gaztek behintzat jakin edo ezagutu behar dutela, ez da gertatutakoa. Zuek zer ikasi duzue musikalarekin? Historia edo. Musikalei buruz, niri segurtasuna handia eman dit, eta gero harremanak talde lanean lan egitea. Eta musikal honetakoa, egia da ez digutela Gernikaren historia ongi azaldu, nire behintzat ez dut azaldu, eta musikal honi esker ikasi dut zer zen Gernika eta zer gertatu zen, igual, hobeto. Pues ni urduritasuna kentzen ikasi dut eta baita ere antzerkia egiten eta lehen esan dudana, urduritasuna kentzen. Eta gero hori Gernikaren historiari buruz asko ez dut ikasi, janekien, baina... Bai, xehetasun gehiagoekin edo... Eta, hori musikal bat da, kantez osatutakoa. Zein motatako kantak? Denetak dago, ez da, normalean izaten dira musika izaten da ezaguna den jendearena, baina letrak guk moldatutakoak dira gaiaren arabera. Kasu honetan, bada musikal bat beste musikal baten barnean, beraz hartzen dugu musikal baten montaketa edo pixka bat Gernikan gertatutakoaren kontakizuna edo egiteko. Orduan, ez naiz gogoratzen 11-12 kanta dira, ezagunak batzuk, beste batzuk izain beste, eta gero moldatutakoak eta gero zuzenean kantatzen duten kantak dira. Esan duzu musikal bat beste musikal baten barne? Bai, historia da Gernikako musikal talde, antzerki musikal talde batek Gernikan gertatutakoaren inguruko musikal bat montatzen duela, ezta? Orduan, musikal baten, beste bat musikal baten. Beraz, hasten da historia eta bukatzen da musikal horren estrenaldiarekin. Orduan, pixkat berezia da. Eta biharkoa zuentzat ere estreinaldia izango da? Bai. Eta, nolakoa izaten ari da aste hau? Pues gogorra, porque urduritasun handia dago, eta detaile asko zaindu behar dira, eta
zenbait aldaketa guten dira azken momentuan, orduan gogoratu behar dira, eta gero, hori. Bai, berandu arte lan egiten ari gara, aste honetan, urtean zehar, baina aste hau bereziki, montaketa guztian, saio orokorrak, egokitu beharra, antzerkira, auditorionen, kasu honetan, Maranyengo auditorionera, ordu asko sartzen ari gara aste honetan, baina ilusioak, gainditzen gaitu eta orduan ematen digu indarra eta gogoa jarraitzen, ozta. Gaur azkenengo entxegua? Bai, arratzaldean, seguro okor bat egingo dugu. Eta bereziak izaten ari dira aste honetakoak edo... Bai, egiten ditugulako auditorioan, Maranyengo auditorioan, eta egiten dugu dena antzerkia, musikal osoa egiten dugu. Ez berdina da ensaiatzea ikastolan, eta zeren ikastolan ez duzu ikusten estenografiarekin eta horrela, eta gero, han ikusten duzu estenografia eta da beste gauz bat. Argiekin eta guzti, da askoz polik dagoa. Eta akrobaziak ere aipatu dituzue. Eta hori nork egiten ditu edo nola... Dena egite dute ikaslek. Ikaslek idatzi dute gidoia, ikaslek diseinatu dituzte dantzak, ikaslek diseinatu dituzte akrobaziak eta beraiek egite dituzte. Beraz, bada talde bat akrobazien inguruan lan egiten duena, beste talde bat, adibidez, Amaia Ataretzoko lan egiten duena, beste batzu dira kantariak eta aktoreak, adibidez Claudia, beste batzu dantzariak dira, bada pixka bat denetarik, ez? Bakoitzak du bere espezialitatea eta gero hori egiten dena da, globaltasun bat eman eta pieza oso bat lortu edo, ez? Eta hori nola antolatzen zarete edo noiz hasi zineten prestakuntzarekin? Uste dut, irailean hasten direla kastinak, orduan kastinak pasatu ondoren, ja hasten dira gidoilaritza. Bitartan daute gidoilariak gidoia idazten, orduan ja bi astetara egiten dugu gidoi irakurketa eta gero ja bakoitza bere taldearekin hasten da guztia guntatzen. Eta gero guztia. Eta aurreko musikalekin konparatuz, zein esango zenukete, zein da honengo berezitasuna? Ni ez dakit zeren ez nagoen, baina gu saiatzen gara normalean gure musikalekin eta oso modu apalean gizarteari edo gure mezua bota, ezta? Kasu honetan konkretuki, bada Gernikan gertatutakoa ezagutu, oroitu eta hortaz ikasi. Esan nahi dugu Gernika inoiz gehiago ez, inon gehiago ez. Eta horretarako ezagutu beharra dago. Eta gero, badira ere beste mezu batzuk elkartasunaren indarra, alde batetik eta ametzen beharra eta indarra ere bai, ezta. Hortik doa pixka bat gure mezua eta musikal honek duen berezetasuna behar bada mezu horietan datzen, ezta. Musikal bakoitza mezu ezberdin bat transmititzen du, eta azkenean bat abestarekin ezberdinak dira orduan. Eta aurrekoak adibidez, nolako mezuak ematen zituzten? Izan genuen bat naturaren inguruan, natura zaindu beharraren inguruan. Izan genuen ere joan den ikasturtekoan, adibidez, hemenkan, bazen mezu nagusiena zen emakumeen eskubiren beharrak eta bar, emakumearen mundua nola zaindu behar dugun, nola bultzatu behar dugun, nola apoderatu behar diren, eta bar. Gure ikuspuntutik ez da oso agergu ez gara inor, gu gara ikastola bat, besterik ez, baina, jak egiten dugun alako ikuskizun bat, gutxienez, gure ekarpenak egitea gizarteri, iruditzen zaigu garrantzitsua ez da. Eta zure kasuan, hau dela lehendabizikoa, espero zenuena betetzen ari da edo momentuz? Bai, ez nuen espero adibidez auditorioan ensaiatzea ez da gauza asko. Eta, banekien lan handia zegoela atzetik, baina ez nekien hainbat lana. Eta, oso polita dela. Eta zuen kasuan, gehiago esperientzia luzeagoa duzuela, hori bakoitzak, gaiak ezberdinak izan direla aipatu egin duzue, eta zuei dagokienez, ze ekarpenak, bakoitzak ekarpen ezberdinak egin dizuete, edo... Musikal bakoitzetik zerbait hartzen duzu, eta adibidez, gero ere jendea joaten da orduan, ez dakit.
Bueno, bada proiektu pedagogiko bat, ezta? Orduan badira gauza batzuk beti errepikatzen direnak, eta da, bueno, lehenengo eta bat euskararen erabilaren sustapen minimo bat, behintzat lortzea. Euskaraz egiten diren emanaldiak ere, bueno, badirela mota askotakoak, ez? Eta gurea izan daiteke bat. Bada ere lan taldea lantzekoa, rolak ikasten, onartzen eta barneratzen jakitea, eta bar, ezta? Eta gero niri personalki, ni hasi nintzen zuzendaria nintzela, eta orduan ez nuen tratu handirik ikaslekin, zoritxarrez. Eta orduan, behar hori sentitzen nuen. Orduan ikusi nuen proiektu hau, tresna bat beraien gana hurbiltzeko. Gaur egun orientadore bezala nago, orduan egoten naiz ere gehiago beraiekin, baina ez nahi hainbeste, eta orduan, hau da modu bat, beraiekin lan egiteko eta beraiekin kontaktu mantentzen, ezta? Hori izan da niri behintzat ekarpen handiena niretzat. Eta lehen kastinak ere aipatu dituzuela, hori guztiak egin behar duten zerbait da edo ikasle bakoitzak aukeratzen du musikalean parte hartu nahi duen edo ez? Baldin bada lehenengo aldia, egiten da kastina, baina sartu bazara musikalean ez duzu egin behar berriro kastina. Hori galdetu duzun. Orduan, musikal batetan parte hartzen duen ikaslea, hurrengo urtean esan nahi duzu ez duela... Norgun debeatzen ditugu 200 ikasle, baino gure musikal taldean daude 50. Ezin dugulako gehiago kudeatu edo, ez? Orduan, sartu nahi duenak egiten du bere eskaera, eta baldin eta kopurua baldin bada ditugun plazak baino gehiago, orduan kastinak egiten dira. Bakoitzak aukeratzen du zein taldean edo parte hartu nahi duen, bai akrobatan, bai dantzarian, bai. Eta, behin kastina pasatuta aukeraketa bat egin behar da, zoritxarraz, baina behin aukeratua izaten dena, 4 urtetako ibilbidea egin dezakez. Orduan, gero laugarren mailakoak ateratzen direnean, amaia kasu, datorren ikasturtean bere tokia beste norbaitek hartuko du. Urtero parte hartu duzu orduan? Orduan, gustora zaudela esan nahi du horrek. Eta hori, kastinak irailean egiten dira orduan? Eta, orainia kurso amaieran gaude, eta gero hurrengo urterako, noiz hasten zarete prestatzen hurrengoa? Hurrengo... Ideia edo... Ideia, zuzendariok lau gara, eta ideiak badugu buruan. Zer ez dugu gaia, baina bai aurre ikusiak ditugu, abesti posible batzuk, dantza posible batzuk, edo motak, edo nahi baldin badugu sartu halako numero berezi bat, hori buruan badugu. Eta hori gauzatzen daia irailaren batetik aurrera. Horra hartzen daia pixka bat martxa eta badoa. Eta orduan bihar estreinaldia, baina leku gehiagotan egingo duzue? Uste du Gernikan, Baluarten eta... Tuteran. Eta Tuteran. Eginen dugu ekainaren 5ean Baluarten, goiz arratsaldez. Goizean beti egiten ditugu bi emanaldi bat goizean ikastoletako ikaslentzat, edo behintzat D-ereduko ikaslentzat, eta arratsaldean publiko orokorrarentzat. Beraz, bihar dugu Barañainen goizean guri ikastolako ikaslentzat eta beste ikastetxe bateko ikasle txiki batzuentzat, arratsaldean publiko orokorrarentzat, normalean direla gure familiak eta gure lagunak eta gure zerak. Gero ekainaren 5ean eginen dugu goiz arratsaldez Baluarten, eta gero irailaren 28an, 29an, ez dut orain gogoan, Gernikara joango gara, guretzat plaza berezia eta errespetua handia ematen duen plaza bat da. Eta ondoren urriaren 11an edo 10ean, naso goratzen ere, eginen dugu Tuteran. Eta sarrerak eskuratzeko, adibidez, nola egin dezakegu? Internetetik daude hartzeko, eta gero hor bertan. Bai, Barañaingo auditorionean eta Barañaingo web horrian ere bai. Eta bizitzen ari duzuen esperientzia hau, agian etorkizunerako ibilbide horretatik joateko, ez dakit, pentsarazten dizu edo
Bueno, nik orain ez dakit zer egin nahi dut etorkizunean, baina badakit musikaren ikasi ditudan gauz asko, gero etorkizunean erabili alditu dela. Orduan, bai, zerbait, ez dakit. Bai, aberasgarria izan dela. Bai, pues ni ere ez dakit zer egingo dudan etorkizunean, baina bai, laguntzen zaitu eta ikasten dituzu gauza berriak ondorioz, pues nahi baduzu adibidez antzerkia egin, pues prestatu, bueno, bai, prestatuagoa. Bai. Izan ditugu, musikalarekin hasi arte ez genuen gero arte eszenikotako batxilergora joaten zen ikaslerik ez. Eta 6 urte hauetan, edo 5 urte hauetan izanen dugu ja dozena bat edo. Beraz, behar bada iriki du hor bide bat, bazegoen bide bat, baina, pixkat ezaguarazi dugu eta ezautuarazi dugu, eta, bide hori hartu duten batzuek ere, pozik gaude eta guk ere bai noski. Bai, aukera bat gehiago kontutan hartzeko, bai. Eta, birgo goratu dezagun biharko hitzordua? Bihar, arratsaldeko 8etan, nengo auditorioan egingo. Eta goizeko 11 laurden gutxitan izanen da ikaslentzat. Primeran, eskerrik asko zirgoi eta sorte hon. Eskerrik asko. Hurrengora arte. Agur.